Beharroen biziki azkarra izan mundu hortan segitzeko. Eta denbora haietan, 80ko hamarkadan, ez dinat uste gaur emazte idazleek eta sortzaileek duten sustengu hori ginuenik guk gure inguruan. Hasten den momentutik feminismo hitza entzuten oso azkar kargatzen du belarria. Eta gure baitako sistemari kritika egiten dioten diskurtso batzuk behin eta berriz entzuten hasten direnean oso azkar artikulatzen dira kontrako diskurtsoak edo are kontrako isiltasunak. Problematika da kristona, ze oain gizartean gaizki ikusita dauden gauza batzuk edo ez dakit denuntziableak ikuste ditugunak, ohandikan ere gure kultur ekintzetan normalak dira. Badago eraldaketa punto bat, baina ez dakit esaten azalekoa den edo ez. Ze agian da performance bat. Ez dakit.